Kaixo gabiltzan. Kaixo, arratsaldeon, Eugene. Zer moduz? Ondo. Ondo. Bai. Mira eskera etortzea galtzuk. Zuri, Eugene. Gonbidatzatik. Gortzonen Zumaiako azentuko, Bai. 6 punta utzi zenuen, Bai. baina gorakazu egipide potente bat kirologetan egina. Nola hasi zinen 6 punta munduan. Bitu, ni hasi nintzen 11 urtekin, enekin zertzan, 6 punta, enekin zertzan. Eta nire kuadriako lagun baten aita, pelotari izan zen 6 puntakoa. Eta bere trasteruan zekan zesta bat. Eta egun baten ikusi ginen, da, eta nire lagunak esan zen, nire aita jolastezun, eta utzi zigun, hasi ginen probatzen. Eta hasi ginen, nik uste dut kuadria dana jolasten. Eta engantzatu zigun erabatea, baina ez ginula da. Eta 11 urtetetik, jarraitu dut, jolasten. Gero profesionaletara igazinen, baina hortik baino lan oroitzapen oso osak edukiko dituzu. Bai, egia esan hori, hasi ginen lagunakin, jolas bezala, eta ez ginekoan beste gauzek egia esan. Eskolatik erten dare bai eguardian bazkalduta gero, jute ginen askotan frontoira, eta eskolatik ertendakoan berriro frontoira, eta oso ondo pasatzen ginen egia esan. Gero ja, 15-16 urtekin, ja, aztezea beste nivel batian jolasten, eta, ja, etzan lagunakin bezala ondo pasatzea, baizik eta gehiago kompetizioan sartzen jutezea, eta, poliki, pelotari hobedun kontra jolasten, eta, ja, 19 urtekin, debutatu egin nun profesional bezala. Nun debutatu zenu? Debutatu nun Gernikako frontoian handi bada. Bai, JLL-en, urriak 6, akoratzen ez. 1996. Nolako gogartzen duzu egun hori? Egia esan, debutatu nun nire herrikide batekin, Luis Mari Alberdi, nirekin jolastezuna, eta aficionaduetan pareja izan ginen, azken urtetan. Bilo batea debutatu ginen, profesional batzun kontra, gu baino zarroak eta zianak, eta egia esan nahi gondo irabazi ginen eta gustora. Ururia gongo zinen? Pixka bai. Baina, nik urdurioten nintzen partidua baino lehen. Baina gero partidua jolasten egia esan, izarretan hasten zea eta ondo. Gazte hasi zinen mundu honetak, zer deskubritu zenuen 6 puntari esker? Zer deskubritu nun? Gauza asko, egia esan. Azkenean nire bizitza izan da, ez? 19 urtetatik profesionaletan sartu nintzen, 24 urte arteo Euskal Herrian nintzen, eta 24 Ameriketan jo nintzen, eta 13 urte ditut Ameriketan 6 punta jolasten. Nire Andrea Zumaiarare bai nirekin juntzan Ameriketa, eta gure semian jaio zan, eta etorri ginen 13 urte eta gero ez. Azkenean bizitza erdian eman genuen, eta gauza asko deskubritu ditut, lagunak, beste kultura bat, beste herri bat, gauza asko. Hori galdetu behar duzu, zer izan zuretzat de repente ez dara pentsatuta zenun, baina zure herria utzi eta beste lugade batera jo bizitzea. Hori edonok ez du egiten batez ere kirol munduan, ez? Bai, egia esan, 6 puntak beti izan du, ez? Ameriketako bide hori. Unia ginenetik, profesionalak Ameriketa juten zian, eta orduan beti dakazu buruan Ameriketa jutia. Ni 19 urtekin debutatu nun, eta 5 urtean hemen jolastu izan nun, hemen ere baseolako 6 puntan neguan jolastia. Gaur egun, zoritxarrez bukatu nintzen, aber oain berriz pausok ematen nahi dia berriz aber retomatzen den hori.
Eta bueno, beti dakazu ara juteko esperantza eta gogua, eta bueno, nahi 24 urtekin erten zitzaidan aukera, egi esan, ni otsail batean junitzen, ustai arte, 5 hilabeteko proba bat bezala zen. Proba bat itea juteko, junitzen ustai arte, ustaian bueltatu nintzen, eta 5 hilabete horietan nire Andrea juntzan oporreta ara, 3 aste. Eta gustatu zitzaion pila bat. Eta orduan, etorri ginen honea jolaste udaran hemen jolaste zan, eta urrian erabaki ginen bilok, juti elkarrekin eta 13 urte. Eta jendea nola agertzen du 6 puntako kirola? Bueno, bai dago jende asko ulertzen dula kirola eta ze urte asko di joan Ameriketan jolasten, baina kirola da oso lotuta apostuarekin. Ez di hemen bezala partido luziak. Izaten dira kinielak, motxak eta dira apostatzeko. Apostatu eta joko eskarra. Askar bukatu eta beste apostu bat. Hola dago, zehon, ja bukatu da, baina hola zehon organizatuta hango sistema, ez? Apostuakin oso lotuta, eta bueno, urte 50. hamarkadan eta bun handia izan zuen, zehetzen apostatzeko beste ereik oso gutxi zeuden, orduan jendia gustatzen zitzaion apostatzea, frontoi eta jute zen. Gero hartzen zuen loteriak eta internet eta mila gauza, huelga bate bai egon zen, pelotaien partetik, eta horrek eraman zuen aposto hori galdu, jendietzan juten, eta bueno, joi handi bat, eta nire esan, suerte hoki dugu hainbeste urtean bizi alizatiena, eta bueno, alde hortatik oso pozik. Gozo, eta nola egokitu zinen hango bizitzera zergatik kirolak ez du jatekorik ematen, ez? Bueno, egia esan oso ondo bizi izan geha, oso ondo, bai, oso ondo. Ematen du, zestapuntak ematen du, bueno, egongo dia asko desente irabazi duen jendiak, bai bizi ahal izango dula nahiz eta testalaga geroak ore bai, edo bere negozioa jarri ahal izan du, edo bueno. Baina zestak bai ematen zuen bizi ahal izateko, momentuan bizi ahal izateko edo etxe bat erosi, edo ez dut esaten futbola danik, ez, futbolaria bezala danik, baina bai momentuan bizi izateko, eta gile esan gu bizi izan gehan urtiak oso guztua, eta ondo ongea. Baina, Europa mailan ere tokatu zaizu ibiltzea txapelketetan, ez? Iparraldian gehien bat. Iparraldian, Bartzelonan jolastu izan deu, bai, iparraldian gehien bat, hemen San Juan de Luz, Mauleon, Biarritz, alde honetan gehien bat. Eta gero ia beste aldea gehiago, bai, Ameriketan, Kuban jolastu nuen, bai, Mexikon jolastu nuen txapelketa bat, bai, bueno, mundu esaltu du pixka. Hau pilotariei, italiek galdera hau, baina 6 puntako batek zer erantzuten izan, nola ateratzea, lasaia. Zer eduki behar da kontutan 6 puntaka jolasteko edo txapelketa baten garaiak. 6 puntan jolasteko, nik uste garrantzitsua dela txikitan hastea jolasten. Teknika oso garrantzitsua da, posturak, hori dana oso garrantzitsua da, ondo itia. Eta behin, berandu hasten basea zaila da, postura horiek eta hartzia, eta importantia txikitatik hastea. Eta gero partidutan, garaipenak eta lortzeko, gauza da ona izatea, baina nik uste gero bakoitzan jarrerare oso garrantzitsua da. Aldan guztia itia, beti topera jolastia, eta ni mentalidade hortako izan naiz, eta beti nahiz eta partidu erraza dela ematen zuen, beti topera eta beti dan ematea, batez ere publikoatik, ez? Azkenean behi edia ordaintzen dutenak eta zure aldea apustu egiten dutenak, eta nik uste eta respeto bat sortzaiela eta beti topera jolastu gara da. Eta badauka 6 puntak zerbait pilotak
ez duena. Eskupilotak, esaten duzu. Esku. Bai, nik uste dut daka velozidadia. Bai, Eskupilotak ez dakan velozidadia daka. Daka velozidadia eta velozidad horrek egiten dio zuzenean ikusteko oso ikusgarria, baina telebistan ikusteko zaila da, retransmititzen pelotak daraman abiaduragatik. Kamarakin hartzia abiadura hori eta pelotaian posizioa zaila da. zuk adibidez lehen partidu batera jotezinean jolastea tokatzen zitzaizulako berdin zainuz eta zein zen zure lehenengo reakzioa, ze ikusten umei frontoira iritsita. Partidua jolazta jute nintzen nien? Bai. Bueno, normalian denbo desientekin jute nintzen, eta bueno, frontoira sartu aurretik kafetxo bat edo hartu, gero frontoira jun aldatu eta beroketak. Normalian beroketa saioekin, aurreko partidua ikusi ere bai pixkat, beroketak, pixkat zure parejarekin egitzein, ze kontraio dazkasun, ze taktika ibiliko dan, partidua pixka prestatu eta bueno, gero ia kantxara, jolastea. Zergatik utzi zenuen? Zesta punta? Bai. Bueno, nila neskalako zeman neskan, 18 urte edo 2000 bai, 19 urte. Eta, bueno, egia esan nik belaunetatik desiente sufritu dut, 4 operazio izan ditut. Lesioak, meniskuak asko sufritu dut belaunetatik. Eta, bueno, ja 19 urtekin, hanketan ere ez dakazu indar berdina, eta, bueno, ni ondo neon momentu hortan, baina ja ikertzen nuen zaitez hitzaidala, entrenatzia, eta partido gorra bukauta gero beti izotzak jarri behar, minakin, eta, bueno, erabakin nuen ondo neon momentu batean, ja nahikoa zala, eta hortxe utzin. Lesioak ere gogorrak izango dira, batez ere kudeatzea, Bai, bueno, egia esan meniskuak ez izaten lesio luziak. Hilabete eta erdi, 2 hilabete, egon zaitezke operatzen dizuenetik eta gero rehabilitazioa. Baina bai, lan asko egin behar da, buruak lan asko egiten dure bai. Aurrenen operazioan igual, ja 2-4 operazio azkasun nien zarezu honek gero ze erakarriko ditez, hainbeste lesillok eta bai, burua lan asko egiteu, baina bueno, egia ondo indartu eskebankak eta jolasteko posibilitatea ematen zizula, nahiz da operauta hon, eta bueno, ni alde hortatik ondo. Ontaz gain, kirolaz gain, zerbait ikasita dakazu edo. Bai, bueno, nahi 17 urtekin deitu ziaten juteko Ameriketaria, baina nire gurasuak esan ziren zerbait ikasi berran ekala eta zerbait ikasi arte ezin modula. Hasi nintzen ingenieritza egiten, hemen Donostian, lehenengo maila pasan nuen, baina bigarrengoan ja kosta zitean eta utzi nuen azkenean, eta gero goi mailako ziklo bat egin nuen, bukatu nuen 22-23 urtekin eta gero unitzen Ameriketara. Eta guan, nun zaude lana? Oain nago, arduradun bezala, kale garbiketa eramaten dugu enpresak eta herri batian nago arduradun bezala. Gustoa zaude? Bai, egia esan bai. Goizo ibili berda, goizo egiten ditu gure lanak, baina bueno, gero goizez bakarrik egiten dugu lana, arratsalde libre dakau, eta bueno, arratsaldean beste gauza batzuk egiteko erabiltzen da. Lana kirolak eduta, segutatzen zaizu egitea, zentzu dira zure zaletasunak. Nahi gustatzen zait, mendi biziketan ibiltzea gustatzen zait, baina, bueno, 11 urteko seme badakat ere bai, eta bueno, hasi da ia futbolian, zesta puntan egiten du, balomanon, eta bueno, berekin bai asteburutan egon, jolastu, eta berekin otiare asko gustatzen zait. Gozo,
mila esker etortzeagatik benetan. Zuri, Eugeni, eskerrik asko, gonbidapenagatik. Bilaleko diagoago bat gube ikusi lehen. Hori da. Agur! Agur!